bizikletan hasi nintzanean, pixkanaka ikusi nun, denboran aurrea igual posibilitate bat bazeola mendikan bizi ahal izateko. Baina nun uste igual hain azkar etorriko zanik aukera hori. Eta hasiera batean lanakin uztartzen nuen fisioterapeuta bezala neon lanian, eta bizikletan lehiatzen. Eta, pixkat, zaila itezitzaiten hori dana eramatia, ondo entrenatzea, ondo deskansatzea. Azkenean egunerokotasuna oso betian ekan eguna eta ezin nuen gozatu ez lanataz, ez bizikletataz. Baina, azkenean iritsi eguna konsideratzen izena txirrindulari profesionala. Azkenean hori, dirua izatea baimentzen zaitu, uneko unean, kirolean zentratzera. Hori oso garrantzitsua da, baina bestaldetik behar duzu benetan zure uneko euna horretan jartzea, ez? Egunero entrenatzea tokatzen dena, nekatuta egon edo ez, gustatu edo ez, eguraldi on edo txarra egin arren, elikadura zaintzea, deskantsoa ere zaintzea, azkenean zure lana denean, deskantzoa entrenamenduaren garrantzitsu berdina dauka. Horrengo egunean berriz ondo entrenatzeko, ondo deskantzatuta egon bazarelako. Entrenatzeko denbora lanakin igual ateatzezu, baina ez dezu berdin rekuperatzen, ez dezu berdin disfrutatzen. Eta guain nire eguneko helburua da, esnatu, entrenatu, disfrutatu entrenatzen, lasai entrenatu, zaintzeko aukera aukire bai, alimentazioa ez azkar taper bat jan, ez denbora dakazu deskansatzeko, egunerokotasuna lasai eramateko eta zentratzeko errendimentuan. Hau da, ez daukazula, atxaldean, lanea joan beharrik, o familiak denda daukala eta dendan egon behar zarela, edo horrelako gauzak bizi izan ditugu, edo zeinak bizi izan du bere inguruan, ez? Goizean entrenatu eta atxaldean lanea, goizean lana egin, atxaldean entrenatzera. Bueno, honek ahalbidetzen dizuna, salario batek, nomina batek azkenean da, bintzat parte hortatik liberatzea, eta zure denbora hortara dedikatzea, ez? Masajeak, fisioak, alturako entrenamentuak noizean behin sartzen dituzte. Orduan, denak kosto badauka, eta elite mailan egoteko ordaindu behar den presioa. Zitzia, baina ez da bakarrik kontu ekonomikoa, da bizi baldintza batzuk zure errendimendu honena emateko bidea irikitzea izuenak, ez? Azkenean edozein taldeek daukan egitura daka, ez? Baditu bere managerrak, bere ofizinako jendea, gero zuzendaria gaude, estafa, eta egia da guztiak martxan ez gaude, ez duela aurrera egiten honek, ez? Behar duzun materiala soberan eukitzea, gero ondo entrenatzeko laguntzak, adibidez, neguan eguraldi txarra egiten baldin baduzu bizi izan tokian, kostaldera joateko laguntzak, hori askotan taldeek egiten dituzte konzentrazioak. Entrenadoriak, nutrizionistak, mediku bat gertu ukitzea zeozer gertatuko balitz, gero fision bat ere gertu eukitzea, psikologo bat benetan garrantzitsua da, gauza asko daude hor atzetik, ez? Eta egia da talde asko diferentzia egiten dutela hori eskaintzen dizutenean edo hori ez dizutenean eskaintzen. Nik oraintxe bertan ikusi dudana da, emakumeen taldearen Laboral Kutsal taldeak eta Euskaltel taldeak dituen baldintzak ia berdina direla, bai staff aldetik, bai material aldetik, bai lasterketa aldetik oso berdintsu daude. Ni talde honen niko hasieratik nago, ez? Hau laugarren denboraldia egingo dutena talde honetan, eta hasi nintzen urtetikan orain arte, 3 denboraldi oso pasa diala, aurrera pausa handiak inditu taldiak, ez? Eta hori nik uste nabarmena dela kanpotik ikusita ere bai, horrek pia motibatzu taldiakin batea hazkuntza hortan goraka jutia. Horrendik oroitzen naiz, idoiakin eta usoakin, individualki, lehenengo aldiz egon nintzen momentua, ez? Kafe bat hartzeko gelditu ginen, eta idoiak 18 urte zituen, azkenean
ume bat ikusten duzu oraindik, ez? Hau da, heldutasun maila falta horrekin, eta pixkanaka hartzen doa, dinamika hartzen doa, lasterketak ezagutzen doa, taldeak eta arerioak ezagutzen dijoa, eta dinamika baten sartzen doa, poliki, ez? Azkenean, oraindik gaztea da, zugu interes mailan dago, baina, pixkanaka, berari ere noski exigentzia maila handitzen ari zaio, ez? Eta usoa bestalde, beste perfil bateko txirrindularia zen, ez? Azkenean triatloi mundutik zetorren, jakintasun maila handirik ez zeukan ziklismoan inguruan, azkenean ez zulako bizi, eta kasi zerotik hasi behar izan ginen, ez? Ni hasi nintzanean helburua zen karrerak bukatzia, denbora barruan sartzia, torneo euskaldunen barruan, ulertzen Kopa Espainetan, eta hain urte gutxian, helburuak ikusti zaldaudia taldean. Azkenean urteak pasa dira, ikusten da pixkanaka hasten ari direla, lehen urteko emaitzak hor daude, bai Ursoarenak Itzulian, Burgosen, papel bikaina egin zuen. Idoiarenek bai, Espainiako txapelketaz aparte urte amaieran oso ondo ibili zen, Belgikako lasterketan, oraingoan ere protagonista izan da, iesaldi polit bat hartuz, eta pixkanaka ikusten da, taldea gora dijoala, txirrindulariak gorantza datozelako. Goraka azkarra izan da, aurrera pauso handiak india denbora gutxian, baina hori pixkat pausoz pauso eta pauso bakoitza nik uste garbiak ala taldeak, ez dituela egiten pausoak emateagatik, baizik eta momentua dalako, iruditzen zait. Azkenean, pixkat pauso guztiak errespetatu inberdia, ez? Nire kasuan, talde honetan iritsi nintzanen, ondo etorri zitzaiten torneo euskalduneko karrerak itea, Kopa Espainiako karrerak, UCI-ko karrerak, pixkanaka gauzta maila altuko karrerak, altugoko karrerak, baina pixkat fase horiek pasain behituzu, ez? Zuzenean hori da pixka daun arazo ere bai, neskan txirrindularitza, zuzenean goi mailako karrereta zoazela askotan, baina nik uste fase horiek errespetatu berdiala eta... Batez ere azkenengo urtean, nik aurrera pauso oso handia ikusi nuela, ez? Taldeak lasterketa oso garrantzitsuetan eduki zuen presentzia, emaitzatxoak lortzen ibili zirela, nesken ere karreran, desberdina ikusten zen aurreko urteekin konparatuz. Niri behintzat hori gustatu zitzaidan, ez? Iaz ikusterakoan. Orduan horrek ere pixkat bultzatu ninduen, ez? Talde honetan amaitzera. Aldaketa handiena lasterketen plangintzan da. Azkenean zuk erantzuna, ez? Hotelak, bidaiak, hegazkinak, erabiltzen dugun infrastruktura, kamioi, autobusak, kotxeak, hori denak mugitzea eta pertsonak beraiek ere bai noski lan handia ematen dute eta gestioa eta pertsonen gestioan datzan lan bat da, ez? Orain dela urte batzuk, gutxi batzuk ginen eta erraz mugitzen ginen, ze azkenean 150 kilometroko radioan konpetitzen genuen gehien bat, eta orain, Europa maila, orain dela 2 aste UAEn egon ginen, beste egutegi bat da, beste exigentzia maila batekin, eta hemen arerioak ez daude denbora galtzeko, eta denek entrenatzen dute, denak zaintzen dute, denak daude profesionaltasun mundu honetan sartuta, eta hau kompetentzia bada, eguneroko kompetentzia da. Orain dela urte batzuk aukera hori zen existitzen, orain aukera hori dago, oraintxe bertan profesionala gara. Orduan, aukera horiek hain gertu ikusten dituzunean, benetan posibleak direla ikusten duzu. Ez dakit gazteenak nola kadete mailan edo junior mailan nola ikusten duten etorkizuna, ez? Egia da, profesionala izateko erabaki hori hartzea, edo behintzat bertara iristeko erabaki hori hartzea zaila izaten dela, ez? Baina, behintzat saiatzen direna, orain egia da aukera hori daukatela oso gertu. Neskain txirrindularitza azken urtetan ematen aidan aurrera pausoakin ez gure taldea, hain naiz orokorrian hitz egiten, nik uste horrek hori jendeak igerriteula, ez? Telebistan geozta gehiago retransmititzea gure lasterketak, orduan ja gaztetxoak, eta ez hain gaztetxoak bai, telebistan ikuste igue neskai da, konturatzea, neskai txirrindularia badaudela, hortik bizi dianak badaudela, eta pixkan ikuste hori nabarmena dela,
ematen nahian aurrera pausua kirola neskan arloan da. Da horre beti gehiago motibatzeu neska gaztetxo bat txirrindulari izatea, ez? Gustatu eskeo bizikleta ez da bakarrik gustatzea. Pixkat azkenean jarraipi ematea zu kirol batek ikuste batzu pixkat badoela lasterketa, badoela jendia konpetitzena, pixkat eredu batzu berditu zu kirol bide hori hartzeko, eta nik uste gauztan neska eredu gehiago daudela kirol honen barruan, eta horrek irikiko bidea gauztan neska gaztetxo gehiago kirol honen barruan sartu, eta gauztan neska kantitate gehiago lortze bada, kalidadiare hortik anateatzea ez, eta nik uste bide honetik goazela. Profesionaltasun aldetik, oraintxe bertan nik uste oso baldintza duinak dituztela, emakumeek. Egia da, profesionalizateko bidean nik uste hor dela gakoa, adibidez guri gizon kirolari bezala, bai eskolan, bai gizartean ez zaigu inoiz zalantzan jartzen, eta egia da, neska bat, emakume bat hortan dabienean, pixkat hasieran zalantzan jartzen dela, ea bide egoki hartzen ari den edo ez. Agian gizonen partea pixkat idealizatuta dago eta emakumeek indar gehiago egin behar dute bidea horretan profesionalizateko. Zarauztarra taldea beti horre onda, baina neskak beti onda falta hori ez. Eta zuk ez baizu ikusten, neskan lasterketa daudela inon, zaizu buru, ez zakuten etxea eta txirrindularian izan. Ez, berdina pasatzea, oain eskupelotan neskak ikuste jare bai. Lehen telebizan beti mutiak, orduan, futbolen beti mutiak, orduan, ez zaizu okurritzen kiroloietan hastia. Eta nik uste guan ja, errepidean ebai, geozta gehiago ikuste iguela guri, telebiztan ebai, eta neskatxo gazte batei errexago dela, noiz bain nahiko nukela oralkutxan egon, eta amets hori euki eta bizikletan hastia. Pizkanaka emakumezkoen kirola orokorrean profesionala izatera iristen ari delako, eta gero eta baldintza hobeagorekin, horregatik. Benetan, bere helburua baldin bada, lanean jarraitzeko. Egia da ikasketak ez direla alde batera utzi behar, begiratu Eneritz eta Idoia nola jarraitzen dute. Oraintxe astera dijoa, Espainiako Kopa, Euskaldun torneoa, nik interes berezia baukat, eta azkenean zuk esan duen bezala, hortikan poliki-poliki elikatzen joan behar gara, egin batean, ez guztiz, baina egin batean, beraz, guri interesatzen zaigu noski, pelotoi polit bat sortzea, ez? Azkenean, ikusten dugu pixkat afektatuta gelditu daitekeela kategoria hori, eta ikusiko dugu zenbat lizentzia dauden, ze maila dagoen, eta poliki-poliki, piramidearen punta esan dezagun pixka bat diseinatua dagoela, orain ikusiko dugu piramide horrek efektu hori, oinarri efektu hori sortzen duen, eta zela lan egin dezakegu. Abia puntuaz da berdina, orain dela 7 urte, Bizkaia Durango taldea utzi nuenean, hor, momentu horretan, behintzat Espainian, emakumezkoen txirrindularitza ez egoen profesionalizatuta. Horregatik, hor bai izan zela aldaketa handia, ez? Movistarra pasatu, Movistarren gizonezkoen taldea oso profesionala zen, eta saiatu ziren haien dinamika nesken taldean jartzen da. Hor bai nabaritu izan nuela aldaketa oso handia. Hanek edo Joanek pasauen burukatu duen ibilbide hori ez duin berrik izan guk. Asko errexo euki deu, eta etorkizuneko neskan ikustu hondik errexo eukiko bela. Errexo ez izatea iriste, baizik da baliabideak errexo, gero maila euki berdan noski iristeko. Eta geozta zaio izango, geozta neska kantitate gehiago, kalidade gehiago, betire zaio iristea profesionaleta. Proiektua ez bakarrik kirol mailan, baizik eta sozialki indarra hartzea. Hau da, berriz ere jendea errepidera bultzatzea. Garai batean naranjas jasten zirenak eta oraindik jasten direnak, lileaz edo morez jastea. Horrek emango dio zentzua proiektu honi. World Tourrean izango gara, ez gara izango, espero dut baietz. Baina horretaz aparte, nire ustez askoz garrantzitsuagoa da, sozialki eta kulturalki ekar ditzaken onurak eta batez ere jende hori, publiko hori engantzatzea eta gure nortasuna berriz ere errepidera erakustea. Jendeak hasi iteizu, gerturatu igual galdetu iteizu zerbait, zeizan internet, aurrengo lasterketa zinak asun, eta batzuk badazki gure izena, badaki taldea zein dan,
jarraitu iteue, edo tropelan aukeratzea izue, eta jendeak idatzi iteiz, ez asko, noski ezetz. Baina urtetzen naizenean tabernera noa eta telebistan emakumezkoen txirrindularitza dago eta jendea adi dago, galdetzen dite zelan doan denboraldia, zelan egin duzuen azkenengo lasterketan, ze helburu ditugun eta jendea jarraitzen du, eta gainean dago eta guzti hori asko eskertzen da. Azkenean horrelako patrozinadore bat eukitzea, benetan taldean sartuta egotea nahi duena eta hainbeste bultzatu nahi duena emakumezkoen txirrindularitza, ez? Horregatik taldearentzat lasaitasun hau eukita, espero dut pixkanaka, ez? Gauzak orain arte egin dituzten bezain ondo egiten jarraitzea eta, bueno, ikusiko dugu 2029an non dagoen taldea, ez?